Osasun zerbitzuen egoera eta indarkeria matxista hizpide ditugu aste hontan. Baita hezkuntza ere mainerun euskaraz bizitzeko oztopoak alde batetik. Diru publikoa jasotzen segitzen duten eskola erlijiosoak bestetik. Eta nola ahaztu kopako euskal derbia. Osasuna eta Atletik aurrez aurre. Eta Malerreka aldetik berriz inauteriak. Nafarroa gaur albistegia duzue hau, astera goaz! Greba deialdi bat iragartzen dugu otsailaren 15erako Osasunbidea Nafarroako Osasun Zerbitzuan. Claro, baina PSOErentzat inoiz izan momentu euskararen alde egiteko, ez? Euskararen alde, hemen gaude, euskararen alde, ibiten, entzun, Nafarroa euskaldun, euskara ofiziala, Nafarroa osoa, Manerun ere, euskara nahi dugu. Nafarroa marea zuri baten atarian da. LAB, ELA, Comisiones Obreras, UGT, SAE eta erizainen sindikatuek lan uzteak antolatu dituzte datozen asteetarako. Horretaz gain, sindikatu medikoaren greba izan dugu ere albiste egunotan. Ez dira adostasunera iritsi Osasun Departamentua eta Nafarroako medikuen sindikatua, eta greba mugagabera deituta daude gaurtik Nafarroako sistema publikoko 2300 medikuak. Hala ere, mediku horietatik guztietatik 203 bakarrik egin diote jarraipena grebari lehen egunean, hau da 9,9%. Medikuen sindikatua minoritarioa da sektorean, eta gainera osasuneko mahai sektoriala eta mahai orokorra saihestu nahi dute. Modu horretan gobernuarekin adosten dutena zuzenean aldizkari ofizialean argitaratu dadin. Asteartean Nafarroako gobernuak asmo handiko eskaintza egin zion sindikatuari greba eragotzi nahian. En relación también con atención primaria, se acuerda un máximo de 32 pacientes día por facultativo y 12 minutos por consulta presencial. Proponemos eliminar la exclusividad, pero manteniendo la incompatibilidad. Hay que subir las retribuciones. Creemos que es importante mejorar las condiciones y las retribuciones de los médicos de Navarra. Baina sindikatu ultrakontserbadoreak Osasun Departamentuko ordezkariekin biltzeari uko egin zion azken bileran eta kontraproposamen bat helarazi zion gobernuari. 1000 euroko soldata igoera nahi dute hilean eta ez 400 eurokoa departamentuak proposatu bezala. Eta ohartarazi dute hori bermatzen duen akordioa parlamentario bat egon arte ez dutela greba bertan bera utziko. Horretaz gain, foru gobernuak esklusibotasuna kenduko lukete, baina trabak jarrita sare publikoan eta pribatuan aldi berean aritzeari. Eta esklusibotasuna erabatez ezabatzeak are gehiago urrundu ditu aldeak. Alor pribatuan mediku gisa jardun nahi dute eta hori egiteko batera ezintasunagatik egun jasotzen den ordainsaria galdu gabe. Confiamos que desde el comité de huelga con el que mantenemos una línea de diálogo abierta y constante,
se pueda valorar este esfuerzo y entre todos demos pasos que nos permitan acercar posturas y lograr un acuerdo positivo para el conjunto, como ya están haciendo, por cierto, la mayoría de las comunidades autónomas que están llegando a acuerdos para no convocar la huelga en muchos casos, en otros para desconvocarlo. Grebak irauten duen bitartean osasun arreta bermatu nahi du gobernuak, eta zenbait hitzorduetan atzerapenak izan daitezkeen arren, berehala hitzordua berreskuratzeko deia jasoko dute kaltetutako pazienteek. Bai, atzo entzun nuen, eta ni badazpada deitu nuen telefonoz, ez zita bat neukan orduan, bai, badazpada, bai. Ez dut asko entzun, ez da gize errebindikazio klasa daukate, ez dut asko entzun, baina, bueno. Pero aquí en Pamplona sí, se nota un poquitín, que hay que ayudarles. Bai, zer badakit, bai. Bueno, ez dut idearik, benetan. Ez zait interesatzen, ez da pensatu ere. Ba, uste dut txartzen ari dela, ez da zein dan arrazoia, baina txartzen ari da, bai. La valoro hacia mi parte bien. Yo no he tenido ningún problema con la salud pública. No. Nola ez fa, beti hobetzen alda, bai. Porque donde tendría que haber 5 médicos, hay 2. Y no, supongo que con eso no dan abasto a todo lo que nos pasa, porque tienen una simple consulta y te dan cita telefónica para una semana. Iruñerriko automozioaren sektoreari begira jarriko gara. Nafarroako barne produktu gordinaren 16% ekoizten duen industrialdea. Autoelektrikoaren etorrerak 10 langiletik 3 kaleratzea ekar dezakeen garaian, Volkswageneko 5.000 langileek ordezkariak hautatuko dituzte 2 aste barru. Buenas, ¿qué tal? Maineruko herriak eremu ez mistotik mistora pasatzeko eskakizuna egin zuen apirilean. Geroa baik EH Bilduk izquierda ezkerrak eta alduguk proposamenaren alde bozkatu dute. Navarra Sumak eta PSNek aldiz kontra, haien hitzetan horrelako aldaketak egiteko momentua proposa ez delako. Etorri gara, Maineruko herritarrei babesa ematera, eskatu dutelako eremu legez ez Euskaldunetik eremu mistora pasatzea, eta hori eren ez da oso aldarrikapen txikia izan, hori ere ez diete unartu, ez dio Txibiteren gobernuak ez dio unartu. Baina PSOErentzat inoiz ez da momentu euskararen alde egiteko, ez? Adibidez, aste honetan berean jakin dugu Lerinen, herritar askok eta familia askok nahi dutela eredua eta bertan euskaraz ikasi eta horiei ere ez esan diete, ez?
Neskak alde batetik eta umeak bestetik. Umeak sexuaren arabera banatzen dituzten eskola erlijiosoak oraindik ere badira. Esaterako Miraballes, Elredin eta Irabiaizaga eskolak Iruñean. Baina diru laguntza publikoak amaitu egingo zaizkie datorren kurtsoan. Nafarroako gobernuak ez ditu gehiago diruz lagunduko eskola hauek. Ni ustez ez lirateke existitu beharko eta batez ere diru publikoarekin, zeren ez da onuragarria, ez aur guztientzat nik uste dut aniztasuna bai genero aldetik zein beste gauzen aldetik oso onuragarria dela, beharrezkoa eta lege aldetik ez lirateke existitu beharko eta ez batez ere diru publikoarekin ez finantziatu. Un atraso. Me parece que los chicos, las chicas tienen que estar juntos, se tienen que relacionar, tienen que aprender a relacionarse. Después, sin embargo, si no se hace así, pues sigue habiendo una diferencia de sexo y parece que las chicas o los chicos no. Tienen que ser iguales y tienen que jugar a lo mismo y no sé, yo ahí creo que están equivocados. Nafarro gobernuaren aldetik uste dut ez zuela subentziorik eman behar. Eta iruditzen zait atzera pauso bat dela, elkar bizitzan, eta gizon, emakume eta beste genero batzuen inguruko harremanetan, uste dute atzera pauso bat dela eta Nafar gobernua eskua sartu hartzuela hor. Yo pienso que no sería apropiado, tendrían que estar relacionados los ambos sexos. Pienso que no, porque estando ambos sexos juntos tienen la oportunidad de relacionarse, saber cómo es el chico, es mejor las relaciones. Yo pienso que eso es mejor. Oroimen historikoan jarriko dugu orain arreta. Iruñeko Ezkaba mendiak historia latza atzean duen gotorlekua badu. Guda zibilean kartzela eta 38ko ihesaldia. Nafarroako gobernuak eta estatuak lantaldea sortu dute Ezkabako gotorlekua memoriagune bilakatzeko. Baina oztopo eta traba burokratiko eta moralak daude bidetik. Ibai Fernandez Notiziaseko kazetariaren analisia. Espainiar gobernuak azken hilabete hauetan aurre atera du memoria demokratiko izeneko lege berri bat. Nolabait ere frankismoaren garaian eta hurrengo urte horietan izandako hutsune demokratiko hori estaltzeko nahiarekin. Zapaterok bere garaian onartutako legeari beste pauso bat ematen zaio. Zentzu horretan, alboratutak gelditu ziren alor batzuekin. Fosetan eta ahalegin berezi bat egiten da orain, los caídos bezalako tokiak edo tokiei beste signifikazio bat ematen zaie, eta aurreko legean gelditutako atzera pauso batzuk berreskuratzen dira orain. Tarte horretan, Espainiako gobernuak babesak bilatu behar izan ditu, ez zeukan gehiago nahikorik, eta horretan EH Bilduren babesa lortu du, eta horretarako EH Bilduk kontraprestazio moduan edo baldintza batzuk jarri dizkio Espainiako gobernuari, besteak beste, 1978an mugatutako epe hori hor utzi beharren 1983 urtearen arte zabaldu egiten da legeak abarkatu egiten duten eremu hori, eta gainera Ezkaba mendiko gotorlekua ere memoria toki bilakatzeko akordioa hartu du Espainiako gobernuarekin. Espainiako gobernuaren baimena behar da, azken finean defentsa ministroaren propiedade bat delako, gotorlekua. Aspaldidaniko reklamazio edo rebindikazio bat izan da hori, eta hori martxan jarri behar da orain. Galdera da, nola egiten den hori, ez da bat ere erraza. Hasteko, toki hori defentsa ministroaren delako, titularitateare argitu beharko litzateke bertan zer egiten den erabakitzeko, erabaki behar da, hori nola egiten den, noiz egiten den, eta nork jartzen duen dirua. Nafarroko gobernuak egin dituen kalkuluen arabera, 35 milioi inguruko inbertsioa beharko litzateke gotorleku osoa berritzeko, eta memoria toki bat izateko gutxieneko baldintza batzu behar dira. Eztabaida horretan daude, orain momentu honetan Nafar gobernua eta Espainiako gobernua legean hartutako konpromiso hori garatzeko. Eta garatzeko helburu horrekin sortu dute lantalde berri bat. Alde batetik, Espainiako gobernua arituko da, Feliz Bolaños ministroaren ordezkaritza bat, eta baita defentsa ministroaren beste ordezkaritza bat. Hori alde batetik, eta Nafarroan Ana Oiok zuzentzen duen
departamentua eta baliteke beste batzu sartzeaz. Besteak beste, Nasubintza adibidez, edo patrimonio bezalako departamentuek ere zer esan daukate horretan, ez? Hor dago orain, negoziazio puntu hori, ez? Administrazioen arteko akordio bat behar da, erabakitzeko tituleridadea noren esku uzten den, Nafar gobernuarena pasatzen izatera baldin bada gotorlekua, eta hortaz haratago egin beharreko inbertsioak zein jartzen dituen, ez? Diru kontu bat da, eta azken finean hori importantea da zehaztea ere bai momentu honetan. Aipatzen duen moduan, arazoa izan da betidanik, defentsa ministroaren titularia dela hori, bestetik Iruñerriko mankomunitateak ere bertan parke bat egin nahi du, defentsak baditu hor bere terrenoak, dauzka bere ejertzitoa ere bai tarteka, eta hor dago negoziazioko esparru bat, eta gainera diru kontu bat da, ez? 35 milioi behar dira, gutxienez, eta erabaki behar da zein inbertsio mota egiten denez. Horretarako, aprobetxatuz orain, Espainiako gobernuak aurrekontuak negoziatzen ari dituela, EH Bilduk proiektu horren nolet ere beste arimuturrari lotuz, dirua ere eskatu dio Espainiako gobernuari, ez? 4 milioiko aurrekontua eskatzen dio Espainiako gobernuari aurrekontuetan, diru horrekin ez da guztia egingo, baina behintzat datorren urteari begira lehenengo gauzak egiten hasteko diru nahikoa izan litzateke, ez? Lehenengo proiektua diseinatu behar da, lehenengo zer egin nahi den erabaki behar da, eta hortik behin erabakita lehenengo lanak egin daitezke, ez? Garbiketa lanak, mantenimendu lanak, eta gero epe ertain eta luzeari begira segurazki beste inbertsio mota batzu, ez? Baina behintzat lehenik eta behin lanean hasteko importantea bat da aurrekontuetan, datorren urteko aurrekontuetan, Espainiako aurrekontuetan, partida zehatz eta konkretu bat egotea diru kopuru nahikoarekin, ez? Hori da pixkat EH Bilduk bilatzen duena emendakin horrekin. Oso eskakizun historiko bat da Ezkabako gotorlekua, historikoki oso importantea delako, ez? Hasteko, Iruñerria ezagutzen duenak, badaki Ezkaba mendia Iruñetik edozein puntutik ikusten dela, ez? Eta Ezkabako mendi puntan gotorlekoa ikusten da, ez? Iruñeko hiritar guztiek badakite bertan zer gertatu zen, ez? Frankismo eta gerra garaiko urte latz horietan, frankismoak bertan sartu zituen, abertzale eta komunista eta ezkertiar gazte asko, bertan baldintza oso txarretan egon ziren, asko bertan hil ziren, eta hori gogoratu behar da modu batean edo bestean, ez? Hori aldarrikapen hori erakunde memorialistek betidanik aldarrikatu izan dute, egin dira saiakera batzu, Nafarroan egin diren lege guztietan, adibidez 2013an onetsitako memoria legean aipatzen zen, ja, ez? Ezkabako gotorlekoa izan behar zuela memoria toki bat. Hori baina aipamen batean gelditzen zen bategatik, ez? 2017an lege berriarekin ere zehaztu ziren toki batzuk egon behar zirela horrela onartuta, eta toki horiek izan behar zituzten gutxiengo baldintza batzu, ez? Bertan ere berri ere aipatu egiten zen Ezkabako gotorlekoa. Ez da egin, esaten genuen lehen, ez? Azkenean diru asko da, 35 milioi edo dena delakoa, ez? Bitartean beste gauza batzu egin dira. Adibidez, GR 225 egin zuen Nafar gobernuak, Ezkabako gotorlekuan zeuden presoen iesaldia gogoratuz, ez? 200 bat presok ies egin zuten, gehienak hil egin zituen frankismoak, lehenago edo beranduago, baina 3 lortu zuten mugaz bestaldera iristea, ez? Egin zuten ibilbide bat Nafarroaren herri ezberdinetatik zehar, eta hori berreskuratu da ibilbide horrekin, ez? Baita ere badago oso toki esanguratsu bat, hor gotorlekuaren ondoan, Botien hilerria deitzen zaiona, bertan lurperatu zituzten 100 piko preso, ez? Kartzelan preso hil ziren gazte batzu bertan lurperatu zituzten, eta berreskuratu egin dira hor gorputz batzu. Saiakerak egon dira, pauso batzu eman dira, oso garrantzitsuak izan dira, baina funtsean, segurazki memoriaren ikuspuntu batetik ezinbestekoa den zerbait, gotorlekuak berreskuratu, garbitu, txukundu eta ongi prestatu memoria toki bat izan dadin, hori da erronka momentu honetan daukaten aurrean Nafar gobernua, Espainiako gobernuak pauso batzu ematen ari ditu, segurazki pixkat behartuta, ez? Gehiengo horien, kongresoan dituen gehiengo behar horiek behartuta, baina pauso horiek ematen hasi dira, ez? Erronka hor dago, eta tarteka Nafar gobernuak ere badauka beste erronka importante bat, ez? Lantalde bat sortu behar du, ez bakarrik Espainiako gobernuarekin, baita ere lantalde bat sortu behar du Nafarroako eragile sozial eta politiko ezberdinekin, ez? Alderdi politikoak, baina baita ere erakunde memorialistikoak, ez? Haiekin adostu behar du, behin titularidadea Nafar gobernura pasatzen denean, behin finantziazioa lortzen denean Espainiako gobernutik, edo Nafarroako aurrekontuetatik finantziazio hori lortzen denean, erabaki behar dugu zer egiten den bertan, ez? Zer nolako memoria toki izango den, ez?
gotorleku guztia berrituko ote den, edo toki bat bakarrik, edo espazio txikiago bat bakarrik, eta bertan zer egingo den, ez? Erakusketaren bat, edo nola egiten den guzti hori, ez? Eztabaida hori importantea izango da, sakona izango da, eta hasi beharko da egiten, handik eta lehenago, azken finean alako prozesuek, luze jotzen dute, baina erabakiak hartzen pixkanaka joan behar da, bestela gero ez dira sortatzen. Legea nahiko garbia da zentzu horretan, ez? Eta legeak bete behar dira. Eta legean argi eta garbi izaten da, Ezkabako gotorlekua memoria toki bat izan behar duela, ez? Egia da baita ere hor gelditzen dela. Eta legeak batzutan ez direla guztiz betetzen, eta estatua badakigu nola funtzionatzen duen bere interesen alde, ez? Defentsa ministroa estatu ministro bat, hori ez dugu aztu, ez? Eta baude interes politiko eta militar asko ez dutenak nahi, benetan gogoratzea ze paper jokatu zuen Espainiako gobernuak baita ere, eta Espainiako ejertzituak hain zuzen ere, bere garaian Ezkabako gotorleku horretan, ez? Argi dago Espainiako gobernuari, negoziazio bidez atera behar zaizkiola kontuak eta aprobetxatu behar duenik gabe, momentu honek ematen dituen aukera politikoak, ez? Ikusiko dugu, benetan azken pausua den edo ez, nik uste, baindar politikoa beharko dela prozesua aurrera ateratzeko, ez? Baina bentsat ate bat ireki da, prozesua martxan hasi da, eta, saiak erakin beharko dira horren, prozesu hori alik eta azkarren mugitu da din, baina bentsat ate ireki da, eta hori ez da gutxi, orain arte itxita egon baita. Magnesitas de Navarra enpresak Baztaneko erdiz bazkalekuan egin nahi du meategia. Duela 22 urte Nafarroako gobernuak zundaketak egiteko baimena eman zion enpresari. Baztanarren 80% proiektuaren aurka lerrokatu ziren. 22 urte geroago borrokak bere horretan darrai. Baztango erdiz bizirik plataformak desadostasuna argi uzteko manifestazioa antolatu du. Iruñean apirilaren 22an lurraren nazioarteko egunean. Euskal Derbia. Osasunak badaki zeintzuk diren Atletiken aurkako kopako finalerdietako ordutegiak. Joaneko partida martxoaren batean izango da Sadarren. Eta itzulikoa apirilaren 4ean San Mamesen. Eta kulturari leihoak irekitzeko momentua heldu da. Simon Macias irakaslea da ofizioz, baina ikusentzunezkoetan sartu zuen muturra. Inspiratzen dioten pertsonak elkarrizketatuz Un Café con Simon proiektua sortu zuen YouTube kanalean. Bere proiektua eta bera hobeto ezagutzeko asmoz harekin mintzatu gara.
Simon bada Iruñako gazte bat, Atarrabian jaioa, baina Iruñan bizi dena, 27 urte dituena, eta ez dakit, nire burua definituko nuke holan sormen munduari, ez dakit, lotuko nuke sormen munduan. Egia da txikitatik nahiko saltxero da mugitu izan naizela, da baino gerora beti saltxeatu izan dut hainbat konturekin. Konfinamenduaz geroztik ere eukinun nolabait nire buruaren aldaketa baten beharra sentitu nuen, da horren hildora kuskusiatu nuen batez ere gailu elektroniko, argazki gintza eta bideogintzan, gailu horietan nolabait teknikoago egiten saiatu nintzen nire burua, eta solasaldi ezberdinak partekatu izan ditute nik interesgarritzat hartu dudan jende ezberdinarekin inolako helbururik gabe. Gero egia da, partekatu izan nituela sare sozialetan, ze niretzako interesgarriak zirela kontuan izan ikusten nuen ere beste jende batek igual nahiko lukela horren inguruan jakin. Bada nire izaera lantzeko edo osatzeko beste bide bat, eta soilik egiten dudana da, nik nahi dudanetan edo nik egoki ikusten ditudan momentu eta pertsona horiekin solasaldiak eduki. Inolako helbururik gabe, orduan, nik uste dut guztiok egiten ditugula, Un Café con Simonen solasaldi berdinak gure eguneroko bizitzan lagun, familia edo senidekin, baino ez diegula kutsu hori ematen. Nik uste dut, lortzen dudana solasaldi horietan da, solasaldi bidez planteatzen ditudanez, aurrean dudan pertsona horren erraietara nolabait sartzea. Ez diot elkarrizketa bat egiten pertsona horrek duen pertsonaiari. Egia da nire burua ikusten dudala orain edukia sortzen. Gustoko dut asko edukia sortzea. Jendearekin nolabait gauzak partekatzen, eta ez dakit. Euskalo, 11 tokitan egon naiz, beste 11 tokitan ziur egongo naizela. Eta saioari txiera emateko momentua heldu da. Horretarako Ituren eta Zubietako inauterietara joko dugu. Neguko solstizioa pasa eta udaberria iritsi aurretik antzinako tradizioa dugu inauteria. Hau eta askoz ere gehiago nahi eran. Ez ezazue galdu Nafarroako aktualitatea 11 telebistan. Hurrengo astera arte ondo izan. Almarrikoa